Kaixo, kerresan luzaina izango du gaurko saioak. Itsasoan mugitzeko lehorrean garatutako teknologia berritzaileen pare bat adibide erakutsiko dizkizuegu. Eguzki panelak dituen itsasontzi elektriko bat eta propultsioan laguntzen duen krosko diseinu iraultzaile bat, ego eta guzti. Eta hemen Bermeon Nautika Eskola bisitatuko dugu. Etorkizuneko erronkei aurre egiteko itsasoko langileen formakuntza aldatzen ari da. Eta hori nola egiten ari diren ezagutu nahi dugu. Has gaitezen! Bueno, Jon, itsasoa entzuten da hemendik, ez da? Bai, gauz, paraje itxel baten gauz egiz esan. Bueno, Bermioko Nautika Eskola da. Bermioko Nautika Eskola. Galdera erraza, zer ikasten da hemen? Baitu, hemen ikasten duz, boziklo desberdin, bata basikakue, bi erdimailakuek, bat subikue eta beste makinetakue, eta bebai, superiorra edo goimailakuek, makinetakue eta subikue bai. Praktikan egiten duzu azpimarra, indarra egiten duzu. Hori da, motorrak edo makinak desmontaten, simuladoriekaz, ekipo potentikaz. Zertan lan egingo dute, hemendik irteten diren ikasle? Egize da, ametik urteten dagoen ikasliek askotan, sobre todo, arrantzasko barkutan amaitzuten dauela beran bizi profesionala, bai dako aukerak barko merkantikitan juteko bai, edo herrizen eitzeko. Beraz, Jon, hemen eraikin honetatik irtengo dira, etorkizunan itsaso zabalean lan egingo duten langileak, ez da? Itsas gizon eta emakumeak. Emakume, hori beda geuse bat proiektuen bidez bultzatuten gauzena, emakumie sartuaraztie itxosoko munduen, eta halako iten moduen kontateko, ametik urten dauen eskabatek, ja, atunerutan dagoela biharrien, eta beran kargua zanera. Bueno, joango gara, itsasontzi berezi honen barruak ezagutzera. Venga. Oaze. Hor dako kamera termografiko bat. Atuna, hotz mantentzeko sistema litzateke hau eta akatsak edo arazoak detektatzeko erabiltzen da. Hori da, hotzezko ekipo txikitsu bet. Hemen dau eskanieten makineko punto guztizek. Makina termografiko baten bitartez, segun ze temperature dakon puntu baten makinek, aldu predizidu horre makine bakon abriberen bat edo ez. Bueno, behiko solairuan egon gara, baina behan ikusi dugunak zuzeneko harremana du pantalla hauen gertatzen. Pantalla hauetan gertatzen ari denarekin, ez da? Behien ikusi dune esango leki die makinek fizikoki, eta hemen ikusten dune esango leki die simulatzen du makinetako kontrola. Hemendik kontrolatzen direla esan daiteke simulatzaile hauetatik. Bai, kontrolatu eta martxan imini, para, eta gero, bueno,
euren neurri guztize kontrola bat, kaudala, presinue, temperaturek, makinetako neurri guztize kontrola itzen du zametik replika bata, Benetako replika. Benetako replika bata, hau remolkador bata, eta remolkadore horretako zen makine guztizek simulaitzen dauz. Bai, euren kontrolape bai. Zenbat botoi, zenbat parametro, zenbat gauza. Hemen hazten da euren formazioa, eta gero desarroia itzen diaz itxosuen, nola ez. Nautika eskolako txangoarekin jarraitzen dugu. Automatismo gelak eta elektronika eta elektrizitate gelak bisitatuz. Non ikasleek era askotako trebeziak lantzen dituzten. Besteak beste, errealitate virtualeko betaurrekoak erabiltzen aurkitu dugu ikasle bat. Itsas bidaietan ongizate emozionala lantzeko helburuarekin. Komunikazio gunea ere ikusi dugu, itsasontzietan oinarrizkoa baita, horrelako ekipoak erabiltzen jakitea, barkuen artean edo barkua eta lurreko instalazioen artean komunikatzeko. Bermeo por control, aquí Eclipse. Nuestro ETA al puerto de Bermeo es a las 11, hora local, dentro de 2 horas, cambio. Apa, kaixo! Opa, egunon, Iñaki, hau da Arkaitz, Abarkaitz! Zubiko ardura dune, beragazik txikotz. Oso ondo, bale, Abarkaitz, lehen simulagailu batzuk ikusi ditugu, baina hauek ere simulagailuak, baina ikarragarrizko mailakoak, ez da? Zer egiten duzuen, zer ikasten da hemen? Ikusi dugu, zubian gaudela. Alde batetik nabiazioarekin daukaten edo zerikusia daukaten kontuak eta bestalde geure espezialitatea da arrantza, ezta? Bene-benetako munduan gertatzen diren egoerak simulatzen dituzu hemen, ezta? Bai. Itsasoan topatu aldo zuzen egoera guztiak apur bat segurtasunez manejatzeko behar dozu hainbat tresna, hainbat instrumentu eta teknologia pila bat dugu. Hemen ditugunak, ezta? Badeko guz batzuk bereziki arrantza ontzietan topatu aldo guzenak. Horrek dira, ozeanografiko ez aparte, teknologia gehien eroaten daben itsasontziak. Arrantza egitera zuzendutako teknologia. Teknologia hori ondo erabilita, horrek ematen dago ezberdintasuna asko arrantzatu edo txarto arrantzatu edo jasangarritasuna begira bebai gehiago edo itxi hau, aldo guz erabakiak hartu, informazioan oinarrituta. Arkaitz ikusten ari naizenez, hemen oin bat tradizioan duzue, hemen garai bateko makinak dituzue, baina puntako teknologia erabiltzen duzue, eta erabiltzen irakasten dizue. Gazte hauei, ez da? Bai. Hemen dauen, teknologia da itsasontzitan topatu aldana, aurreratuena, eta saiatzen gara sektoreekin bat joaten. Hemen dekogu boia satelitalak kontrolateko sistema hori da. Hemen ikusten dugun dana dira boiak munduan zehar, eta boia honek honelako boiak dira. Satelite bitartez komunikatzen dira, eta hemen dekogu transduktorea eta sonda. Orduan aldiro, honek itzen dago argazki bat, urazpiko argazki bat, eta botaten dago itsasontzira satelite bitartez. Gehiago? Hau da, itsasondoa kontrolateko batimetria itzeko teknologia muntateko, Olex bat da, eta itsasontzia pasaten da, bere sondagaz, eta itzen dago irudi bat itsasondoarena, benetakoa. Orduan hau erabiltzen da, hori ikusteko arrantza zonaldeak eta protestatzeko eta erabakiak eratzeko momentuan informazioa Eta hau ez da bideo joko bat, ez da? Ez, eredu matematiko bat da batxetik, eta hemen gertatzen dana, errealitatean gertatzen daren berdin-berdina da. Benetako egoerak erreproduzitzeko, trebatzeko, bai arrantza eta bai edozer egoera. Eta hau zer da Arkaitz? Hau da sentsore bat. Honek eroaten dira urrazpiko aparejoa eta dana kontrolateko momentuan. Sarean jartzen da, ez da? Ikusten dugu hemen hauek izango dira, ez da? Akustikaren bitartez informazioa bidaltzen da, edo kable baten bitartez bebai inalda, eta jeinalda zenbat arrain sartzen ari diren, ze sakoneratan dagoen aparejo guztize, arrainak non dauen, sakonera nora eroan, eta honek ahalbideratzen du teknologia guztiak bezala arrantza jasangarriago bat
eta selektiboagoa, ze badakizu norazoa zen eta zer hartzen eta kontrolpean dekozu edo ekin aldozu parametro pila bat lehen ezin izan zana egin. Bueno, Jon, placer bat izan da, eskerrik asko, etorkizuneko itsas emakume eta gizonezer ikasten duten erakusteagatik. Zeuri eta aurro korarte. Eskerrik asko. Vale, mi esker. Ezegonkor esnatu da eguna areetan. Eguraldi iragarpenaren arabera, eguardira arte argi behartzuen egunak, baina goizeko lehen orduetan lanbro itxia eta freskura dira nagusi. Ez da eguraldi narras-narrasa, baina ikuskitsu balego hobe. 90%. Izan ere, Lasai enpresako ingeniariek itsasontzi bat gidatu behar dute, eta bateriez gain plaka fotovoltaikoak ere badauzka. Ia 7 metroko luzera du Areetako kirol portuan dagoen aisialdi itsasontzi honek, eta kostaldetik 12.000 arte nabigatzeko diseinatua dago. Hau da, 22 kilometrora arte joan daiteke itsasoan barrena. Urte osoa egiten du portu txiki honetan amarratuta. Lasai enpresakoek bezeroekin erabiltzen baitute, erakusteko eta probak egiteko. Bilboko itsasadarra bare-bare dago. Uraren gainazalak ia ez du ikararik ere egiten. Propultsio elektrikoa duenez, itsasontzia isila da. Ez du ezkerik, ez eta usainik botatzen. Bilboko itsasadarra bare-bare egoteak lagunduko du horretan ere, baina nabigazioaren sentsazioak ohore egiten dio enpresaren izenari. Barkua lasai doa ur gainean. Itsasontziaren kroskoa zein ontzigaina, beira zuntzez indartutako polimeroekin eginda daude. Materiala arina da hori eta aldi berean erresistentea. Egokia, forma leun eta konplexuak osatzeko, nautikan oso ohikoa da. Material horiek erabiltzeak eta duen diseinuak nortasun propioa ematen diote itsasontzi honi. Kaskoa eraikiteko eta diseinatzeko arkitekto naval batekin kontratatu genuen eta lan egin dugu. Urte hauetan zehar, horri esker eta efizientziaren beste arlo batzuk, adibidez pisua oso garrantzitsua da. Horregatik ikusten dugu jartopa karbonozkoa dela adibidez, eta saiatzen gara material guztiak alik eta pisu itzien eraikitzen. Karbonoko zuntzez egindako jartop edo untzigaina alde batera utzita, itsasontziaren pisua 980 kilokoa da. Kontuan hartuta, ia 7 metro luze eta 2 zabal dela, tamaina horretarako ez da astuna. 2 propultsio sistema elektriko dauzka, bakoitza 15 kilo batekoa. Motor biak topera jarrita 15 korapiloko abiadura hartzeko gaitasuna du. Hau da, 28 kilometro orduko abiadura gutxi gora bera. Itsasontziaren uberak argi erakusten du hori. Hala ere, aisialdirako itsasontzietan, batez ere propultsio elektrikoa dutenetan, abiadura maksimoari baino garrantzia handiagoa ematen zaio, batez besteko abiadurari, eta ondorioz itsasontziaren autonomiari. Kasu honetan, model honek 6 korapiloko abiaduran 100.000, hau da, 185 kilometro baino gehiago egiteko gaitasuna du. Eta ez da bakarrik autonomia luzera dela, baizik eta kompetentziaren bikoitza lortzen dugula. Heldu gaitezke Getxotik La Roseleraino paratu gabe. Autonomia froga egin genuen, 18 ordu pasa genituen hemen itsasontzian paratu gabe, eta lortu genuen 100.000tik pasatzea, 100.000 zen helburua, eta 109.000ra heldu zen, 6 korapiloko abiadura mantenduz. Beraz, egiaztapen probetan, itsasontziak 109.000 egin zituen, 200 kilometro baino gehiago.
6 korapilo edo 11 kilometro orduko pasatxoko abiadurak ez dirudi oso abiadura handia, baina nautikan hori da propultsio elektrikoa duten aisialdi itsasontzien estandarra. Ontziak gainean dituen zelula fotovoltaikoek 800 bateko piko potentzia dute, eta 4-5 egunetan karga dezakete bateria oso osorik. Eguzkia lotxati bada ere agertu da, eta itsasontziaren ontzi gaineko plaka fotovoltaikoa lanean hasi da. Pantailak erakusten du hori. Ingeniaritza ardo asko daude. Bai sistemen arlotik, nik eta nire taldeak egiten du lan, bai kaskoren aldetik. Itsasorako eginak daude, baina lehorrean ekoizten dira lasai itsasontziak, Abadiñoko lantegi honetan. Enpresa gaztea da, hazten ari dena. Ikusten genuen azkenean barku konbentzionalek kutsatzaileak sortzen zituztela, eta aukera urten zen barku elektriko eta solarrak egitea, eta horren apostua egin genuen. Itsasontziak hasieratik bukaeraraino diseinatzen dira bulego honetan. Krosko bakoitzaren itxura, propultsio sistemak, itsasontziaren diseinu elektrikoa, bateria eta plaka fotovoltaikoen sistemak, eta baita apaingarriak ere. Itsasontzia diseinatu ondoren, pieza guztiak enpresatik kanpoko hornitzailei eskatzen zaizkie. Beraz, Abadiñoko lantegian, itsasontzien muntaia egiten da, ez besterik. 21 lan egunetan muntatzen dute itsasontzi bakoitza. Muntaia, kroskoa eta itsasontziaren parterik handienak elkartzetik hasten da. Itsasontziaren plataforma, ontzigaina eta besteak beste kontsola, fase honetan ezartzen dira. Gero, sistema elektrikoak eta komunikazio zirkuituak jartzen dituzte. Azkenik, gainerako pieza txikiagoak jartzeko txanda izaten da. Aingura, pataskak eta era guztietako apaingarriak. Izan ere, eskaera egiterakoan, itsasontzia bezeroaren gustuen arabera egokitzeko aukera dago. Muntaia bukatu ondoren, itsasontziko ekipamendu eta sistema guztiak probatzen dira. Arazorik ez badago, ontzia uretara eramaten da. Izan ere, guztiak banan-banan probatzen dira, bezeroaren eskulaga baino lehen. Nabigatu daiteke haize kontra? Bai. Belaontziek nabigatzeko haizea behar dute. Eta ez dute soilik aldeko haizearekin nabigatzen, kontran dutenean ere nabigatu dezakete. Naiz eta ez duten zuzenean haize kontra egiten, sigisaga baizik. Izan ere, belaontziaren branka haize kontra 0 eta 45 gradu artean dagoenean ezin du nabigatu. Barkuak ezin du aurrera egin. Belak tentsioa galdetzen du, dantzan hasten da eta ontzia geratu egiten da. Haize kontra zuzen joan ordez, branka 45 gradutik gora abiratzen bada, belen eta gilaren laguntzaz barkuak aurrera egitea lortzen du. Sigisaga teknika jarraituz lehenengo alde batera egingo du hori, eta ondoren branka guztiz biratuta bestera. Hortaz haize kontra dagoen helmugara iristeko horixe da gakoa, sigisaga egitea. Lehen begiratu batean itsasontzi arrunta dirudi. Baina abiadura hartu ahala, barkuaren kaskoa uretatik zentimetro batzuk altxa da, egan egingo balu bezala. Ez doa egan noski, urazaletik altxarazten dutenak foilak dira. Barkuaren brankan eta popan foilak ditu, eta horien bidez lortzen du urik ia ukitu gabe nabigatzea.
Los hidrofoils es una tecnología que no es Ez da teknologia berria, aurreko mende hasierakoa da. Azken finean, hegazkin baten fisikarekin antza du. Hegoak ur azpian murgilduta daude eta barkuak abiadura jakin bat hartzen duenean indar vertikal bat eragiten dute. Horrela, itsasontziari aireratzen laguntzen diote. Nolabait esatearren, hegoak ur azpian ditu eta barkuaren kroskoa ur gainean doa. Desberdintasun nagusia da hegazkin batean beti fluido bera duzula, airea. Aldiz, barkuen kasuan hegoak uretan daude eta kroskoa airean. Horregatik kontrol sistemak oso fina izan behar du. Kroskoa uretatik 30 zentimetro metro bat altxatzen da eta hegaldi horren altuera kontrolatzea gakoa da. Hegazkin batean metro bat edo bi jaitxiz gero betzara konturatzen. Si bajas 1 metro, si bajas 2 metros, ni te enteras. Foilkemi enpresako kideetako batzuk dira, eta Orion duten tailerrean lanean ari dira foilak dituen prototipoarekin. Enpresa honetan hidrofoilak dituzten barkuen diseinua arduratzen dira. Zehazki hidrofoilak diseinatzen dituzte eta horiek kontrolatzen dituen softwarea garatu dute. Barkuan doan elektronikaz ere arduratzen dira. Hasiera batean, kirol lehiaketetarako itsasontzietan soilik erabiltzen ziren foilak, baina Foilkemi enpresak beste merkatu batean dauka begirada. Garatu duten teknologia, lanerako erabiltzen diren itsasontzietan erabili nahi dute. Lehen hidrofoil primitibo haiek atzean usteko asmoa sortu zen Foilkemi. Foil haiek ez ziren mugitzen hegoak estatikoak ziren eta muga handiak zituzten olatuetan nabigatzeko. Eta hasieratik gure asmoa olatuekin nabigatzea izan da. Barku bat egin nahi dugu, foilik ez duen barku batek baino prestazio hobeak dituena olatuetan nabigatzeko. Pueda mejorar las prestaciones de un barco en desplazamiento, de un barco que no vuela, con respecto a las olas. Foil bakoitzak bi zati nagusi ditu. Batetik masta eta bestetik hegala mugitzen den elementua. Barkua itsasoaren egoerara egokitzeko erabiltzen dutena. Foilkemi enpresan hego horien mugimendua kontrolatzeko software bat garatu dute. Itsasoaren egoera zein den jakiteko eta foilen mugimendua kontrolatzeko sentsoreak erabiltzen dituzte. Lehenengo sentsorea eta, seguru aski, garrantzitsuena altuera sentsorea da. Ultrasoinu bidezkoa da eta hementxe dago. Sentsore honek barkuaren eta uraren artean dagoen altuera neurtzen du. Horrela, barkua uretatik oso gertu badago altxarazi egingo du eta altueri egan egiten ari bada uretatik ateratzeko arriskuarekin jaitxiaraziko du. Hurrengo sentsorea bolantea da, azken finean barku bat da eta kapitainak kontrolatzen du. Gero, inertzia sentsorea dugu, barkuaren posizioa ematen duena eta nelua, abiadura, azelerazioa hemen dago, kontrol kaxan. Bertan, esandako inertzia sentsorea eta elektronika mikroprozesagailua daude. Azken honek sentsoreen seinaleak prozesatu eta zer egin erabatiko du. Gainera, algoritmoak jasotako datuetatik ikasteko gaitasuna du, eta bildu dituen datu historikoetan oinarrituta, jarraian etorriko diren olatuen ezaugarriak iragartzen ditu. Aurrerago aurkituko dugun olatuaren ezaugarriak aurre ikusi ditzake. Eta hori oso interesgarria da, barkuak hegoak nola mugitu behar dituen aurre ikusteko olatuan bertan egon aurretik. Guk olatuari aurre hartu nahi diogu. Kontrol sistemaren matematika eta algoritmoa Foilkemi enpresak garatu ditu. Sistema elektronikoa berriz, hardwarea, Alortek enpresarekin elkarlanean egin dute. Foilkemi garatzen dituen ontzitan sentsore asko daude, oso ezberdinak, bakoitza komunikatzeko era badaka, eta guk azkenean elektronika hori sentsore horietara, bai sentsore eta aktuadore edo motore ezberdinetara egokitu behar dugu. Horregatik, guretzako oso erosa da gure produktu propioa erabiltzea, garun, ze azkenean beraien kontrol algoritmoa hor ejekutatu egiten da, eta guk proiektu desberdinetarako inbar dugun bakarra da garun daraman elektronika hori egokitu. Barku hau da egin duten azken proiektuetako bat.
Singapurreko badiara iristen diren itsasontzietako tripulazioa portura eramaten duen ferri moduko bat da, eta 12 pertsona inguru eraman ditzake. Barkuak foilak jarrita zituen, baina ez zuen hegan egitea lortzen. Folkemi enpresako kontrol sistemarekin lortu zuen uretatik altxatzea. Orain armadoreak bigarren itsasontzi bat diseinatuko du, hasieratik Folkemi enpresarekin batera. Izan ere, hidrofoilen abantaila nagusia da, erregai kontsumoa 60–65 murrizten dutela. Cuando tú llevas un barco que no vuela, ves que todo el casco Egan egiten ez duen itsasontzi bat ikusten baduzu, krosko guztia bustita dago, eta hori motorrak gainditu behar duen marruskadura resistentzia da. Aldiz, kaskoa urrainetik altxatzen denean, marruskadura resistentzia eta olatuena murrizten dira. Hori argi ikusten da foilak dituen barku batek ez duelako guberar ikusten. Azken finean, erresistentzia hori ekiditen ari zara, eta honen bestez, barkua eraginkorragoa da. Que te estás ahorrando y que hace que tu barco sea más eficiente. Asiako merkatuak eskaini dizkie lehenengo aukerak. Orain erronka da, gertuagoko merkatuetan ere lekua egitea. Lau urtean behin munduari belaontzian bira ematen dion lasterketa bat egiten da. Vendée Globe famatua da. Eskalarik eta kanpoko laguntzarik gabe egin behar da bidaia osoa, eta gainera bakarrik. Nabigatzaile trebeak izateaz gain, lasterketa irabazi edo bukatzeko ezinbestekoa da loa eta nekea kudeatzeko gai izatea. Horregatik, Armel Tripon parte hartzaileak Nanteko unibertsitatera jo zuen laguntza eske. Eta emaitza, mugikorrean instalatzen den aplikazio bat izan da. Armelen estresa, nekea eta erabaki zuzenak hartzeko gaitasuna monitorizatzen ditu aplikazio honek urrunetik. Gure bidaiak datorren astean jarraituko du. Baina bakarrik ez, zuekin espero dugu. Datorren astera arte, agur!